Orduzue epailea, Erne. Badoaz. Hasi da Oresko txanda. Bandera Kantabria bidean da, baina non izango du bide horren amaiera banderak ez dakigu. Bide laburra egiten badu, Castrora joango da. Eta bestela luzexeagoa eginda, eta oso hurbil dira Pedreña edo Astillerora. Errenta momentuz, badakizue hasi aurretik Castroren azela. 6 segundo Astillerori, 10 Pedreñari, 31 hori. Eta minutu erdia pasada, arazorik gabe doaz ontziak. Eta Castro segundu bateko atzerapenarekin izan da lehen minutu erdi horretan, baina orain lauak pare-parean dira, hori da GPS-ak markatzen diguna. Astillero bizkorra abiatu da, segundo bateko errenta orain Astillerok beste 3 untziei. Hasi besterik ez da egin, baina ikusi dugu baserri Astilleroko branka pitin bat aurretik. Bai, dagoeneko bai, baina irtera momentu horretan epaileak bandera jetxi duen hortan ikustu dut pizkorrena eta azkarrena Pedreña izan dela 3. Kale horretatik, arren branka mugitzen lehen ikusi dugun ontzia izan da. Baina hori, arronkada baten aldaketa izan daiteke gora bera, baina dagoeneko ikusten da, Astillero gogorratea dela. Oso gogor, 2 segundo Castrori, 3 segundora Orio eta Pedreña. Beti bezala apurtzera irten da Astillero, gaur gainera bazekiten esan beharrik ere ez zegoen, hasiratik jo beharra zegoela, pixka bat apurtzeko estropada eta Castrokoak urduritasun batean jartzeko baserri. Bai, hilo biziko estropada denak bate bestearekiko apurtzea, bakotxa bestean ritmotik ateratzeko alegin horretan, hemen izango da seriek eta pixka bat abantaila hori handitzeko aukera hori, eta beste batzuk hemen lan handile izango dutenak ere uretako epaileak, pentsaturik Castro lehenengo kaletik eta Astillero bigarrenetik, niztut horre ontzia tartean sartuta ikusiko dugula. Baserri, harrituta nago, 2 minutu estropada ziren eskerostik eta Astillerok Pedreñari 6 segundo, Astillero Castrori 2, Orio eta Pedreñari orain, post Oriori 6 Pedreñari, baina 2 minututan 2 aurkari utzi ditu hankaz gora, eta oso irtera gogorra egin du Astillerok, eta hoxe dira momentu garrantzitsuenak Castrokoen ikuspegitik, orain eustea izango da jakina kortak prestatutako ontziaren helburua. Bai, dagoeneko ez da burua galtzeko adina estropada egin, oraindik oso denbora gutxi damate, 2 minutu terdi, 3 azpira, eta esan behar da, Castro orain momentu honetan ontzira eremu punto txarrenian dijoaztela horre, akuarium pare horretan horko olatu txori betire kalte egiten du lehenengo kalean, eta hemen alik eta tarteik gutxienakin leku hau pasatzeko asmo horretan joango dira, hori burutazio horiek eukiko dituzte Castroko taldeak. 2 segundo, hor dago Astillero eta Castroren arteko zulua, 7 Orio, 8 segundora Pedreña, eta Pedreñako entzat hasiera hau behintzat, ez da ez ona, Jose Luis Erkizia. Ez da ona eta badakite hori 10 segundo atzetik direla Castrorekiko, eta dagoeneko beste 6-7 segundo atzetik jote aurrek buru jatea izan daiteke, eta nik uste dute prestakuntza fisikoa baino burukoa gehiago momentu hoetan erakutsi behar da. Eusten Castro, Astillero buruan, 2 segundora Castro, 8 Pedreña eta Orio, ikusi nola datozen ontziak, bakoitza pitin bat estriborrera joan da, baina tarteak ongi errespetatuz, eta Oriok 3 ontzi galdu ditu jadanik 9 segundora, eta hau ikuskizuna Astillero eta Castroren arteko lehiak emango diguna. Pedreñak une honetan Castrorekiko 6 segunduko atzerapena du, gehiamar lehen jardunaldikoak 16 dira, eta estropadaren 4. minutuan gaude, baina izugarrizko buelta beharko luke honek. Pedreñak bandera etxera eramateko, badirudi Pedreña jadanik burrukatik kanpo genukela, banderari begira dio Baserri. Bai, zu aipatu bezala, lehengo igandeko errenta aurkakoare hor dauka, eta dagoeneko tarte horrekin
bederatzi segundo atzetik Astillero erkiko eta Castro batik 7-8, oso zaila da horrei buelte ematea, ez hemen estropada mota hauetan hori gertatzen da, ez porrotik handinak ere hemen jasotzen dira, zure burua atzean ikusten duzunean, era bat utzi egiten delako, ez? Buruan Astillero, 3 segundora orain Castro. Bikaina doa, ikusgarria. Estropada, 18 paladatan Castro. Mutilak animatuz, orain Cristian Garma, Castrokoen patroia. Castron ez dago aldaketarik, lehen jardunaldiko gizonak hortxe dira bakoitza bere tostan, baina Astillero, Astillero Jose Manuel Francisco gauza desiente aldatu ditu. Batetik estriborreko hankekoa Miguel Fernández ordezkoen tostan utzi du, eta Kike López Asturiarra kokatu du, hor estriborretik hankeko bezala, baborretik Fernando Rua Galiziarra doa, eta hor barruan dira baita ere, Errasti eta Salsamendi euskaldunak esan beharrik ez dago, hor dela baita ere Izort, Zabala patroia. Eta 2 segundo berriz, Astillero eta Castroren artean, Pedreña 12, Orio 13. Eta Pedreñaren ontzian, Maria ontzian, orain dagoen arriskua zera da. Ikusi beste biak joan direla, arraunketa galtzea, urduritasunari aurre egiteko zailtasunak izatea baserri. Bai, zailtasunak eta esan 21 segundoko aldia daukala hori jorekiko, altxorra hori daukala lehengo igandetikan, zaila izango da hori galtzea, baizik eta zerratik eta horio zertxo bate bere atzeti doan, baino ja banderari begira etzila hartzeko moduko tartea dago, bestalde berriz, ikusten da lehengo igandean Castro Castillero hori 3-4 segundon denbora horretan estropada guzila eaman balin bazun gaurko hontan alderantziz dela, Astillero dela aurretik, baino oraindik segundo txoak Castron alde dagoaz. 3 segundo gaur Astillerok orain artean jandakoak Castrori, 14 da Pedreña, 15 hori jo. Astillero egur batean abiatu da, eta atzetik Castro dena ematen eusteko, 3 segundora dira, Pedreñak 15 segundo galdu ditu, Oriok 16. Asko da hau, luze bakar batean izateko, eta oraindik 7. minutuan gara. Beste 2 minutuko lana dute kanpoko balizara hurbiltzeko. Eta 2 minutu horietan ikusten da, nik uste dute Astillero Castrorekiko tarte hori haunditzea oso zaila dagoela, eta hor tarteak haundituko dira 3. eta 4. arte horretan. Bi hauek Astillero Castro Astillero beren leia borroka garrantzitsu horretan doaz, eta hoien borroka horren ondorioa eta askartasun horren ondorioa bestia jasan behar izango dute Pedreña eta Oriok, eta erne Oriok Pedreñarekiko alik eta gutxiena galtzeko, bestela zailkapen orokorrean hor dagolako zarautzek egin duen denbora, Eta 2 segundo Astillero eta Castroren artean.